Egunon, sail ofizialeko Rhino Season filma ikusi berri dugu eta orain hasiera emango diogu prentsaurrekoari. Buenos días, vamos a ver. Rhino Season sail ofizialeko filmaren prentsaurrekoari emango diogu hasiera. Hortarako dugu bere zuzendaria, Bodabi, eta Monika Bellucci, Melus Mesuri, Aras Labab, eta Beltzin Bilgin. Eta baita Sabri Bezel ekoizlea ere prest daude zuen galderei erantzuteko, argazkilariak mesedez atzera egin eta batez ere flashekin ez egin. Ongi, lehen biziko galdera mesedez? Ez dut ikusten. Mikrofono bat eraman, mesedez. Lehenbiziko galdera Monika Belluccirentzat da. Ezagutzen zenuen Iranen egoera filma egin aurretik, zintzen zure pertzepzioa Irango egoeraz filmaren aurretik, eta nola sartu zara emakume musulman baten larruazalean, bere baitara itxi behar duena bizirik irauteko. Filma egin dut. Gobadirekin lan egin nahi nuelako, oso respetatzen dutelako bere lana. Eta egia esan horregatik egiten dut nire lana. Lanaren bidez, aukera daukat harremanetan jartzeko, nirearen oso bestelako diren kulturekin. Eta mina, nik antzesten dudan emakumeak, dana galdu duen emakumea izan arren, eta nik ezagutzen dudanetik oso urrun egon arren, ulertu dezake zeren, eta ni ere kultura mediterraneotik bainator. Kultura oso matxista da, kultura italeratik nator, beraz badakit zer dan borroka egitea zure eskubideen alde, emakumeek borrokatu behar izan dute beren eskubideen alde, eta horregatik ulertzen dut ongi antzesten duen emakumea. Kaixo, egunon. Galdera zuzendariarentzat da, ze atzo sorpresaz harrapatu gintuen proiektzioaren aurretik, esan zigunean ze arazo izan ziren kopiarekin, eta, hasieran sinesi nuen, gero filma ikusi nuen, eta galdetu nahi diot, ze akats zeukan irudiak edo soinuak, nire zitzaidan iruditu gaizki zegoenik, ni ez nahizu noski, baina ez nuen ongi ulertu. Filma Torontotik baldin bazetorren, Toronton ze kopia ikusi zen, edo gaizki ikusi zen ere, ez dut ulertzen. Argitu dezakezu hori? قبل از اینکه صحبتمو شروع کنم Hizketan hasi baino lehen, beti uzten hau urrunago, usuri ondoan izan nahi dut lasaiago hitz egin ahal izateko. Atzo eman genuen filmaren ahotsa, filmeko ahotsa, ez zuen elkarrizketaren mezua ematen eta horregatik ez zegoen ongi. Goizeko 5 arte eman genuen lanean, soinu kalitatearen gainean. Nire mezua eman nahi nuen kalitate batekin, nik sentitzen bainuen nire ikuspegiaren
hori zan nire ikuspegia filmaz. Nahi nuen zuek ere ikustea filma nik nahi nudan bezala, eta soinu kalitatea eta elkarrizketako betzeko, ze filma berez poesia baita. Kaso, misen naiz Turkiakoa, Istanbulekoa, lehenik eta behin zoriona filmagatik, eta ongi etorri, berriro, hainbeste urte eta gero, ze oso garrantzitsua da historiarekin. Galdera bat egin nahi dut. Istanbulen, hori purgatorioaren antzeko bat da, filmean zein izan da zure esperientzia Istanbulen? Fantastiko izan zen, beldurra eman zizun, edo ze iruditu zitzaizun filmatzen ari zinaten bitartean? Nik ez nuen Istanbul aukeratu filmaren dako, ba mango badik aukeratu zuen zuzendariak, baina esan behar dizuet, 35 urte erbestean ez dela gauza arraza, eta are zailagoa da ezin duzula lan egin zu nahi izan arren. Eta horregatik, duela 8 urte topatu nuen Bachmann, eta ezagutzen nuen haren lan zinematografikoa egindako film guztiak, eta eskaini zidan gidoi bat erakutsi zidan, eta esan nion bai, gustatzen zait, oso gustatzen zait, eta oso gustora egingo nuke lan. Ez da zehazki ni personaia, baina nire gandik oso hurbil dago. Gartzelan dago, ba erbestean balego bezala, egia esan berdintsua da. Ez da galdera aditu. Istanbuleko nire lehen aldia zan, orduan 3 hilabete eman nitun, zeren eta martxoan apirilean filmatu genuen eta gero iazko azaroan ere bai. Eta maite mindutan nago erabat hiriarekin. Munduko hiri ederrenetako bat da. Hainbeste kolore, hainbeste kultura, nahasia, eta erlijioie guztiak, elkarren ondoan bizi direnak. Modernidadearen adibidea da. Handagoen energia ere sinestezina da, eta izugarri gogoko dut jendea, eta egia esan oso ongi pasatu nuen. Gainera oso pozik parte hartu nuen filmean, beraz energia perfektoa izan zen guztiarentzat. Istanbul aukeratu nuen, filmaren historiagatik. Ni maite mindutan nago Istanbulez, lagun onak ditut bertan, kurduak, turkiarrak, Istanbulen bizi diren irandarrak. Nere burua aurkitu nuen Istanbulen. Edo, bertan bizi ziren nire lagun handien laguntza izan nuen. Haien laguntzari gabe ezin izango nukeen lan egin benetan. Sabrius jauna, nire lagun ona, nahi nuke zutitzea, ze asko lagundu bai dit filmean. Istanbul maite dut arrazoi horregatik, lagun handiak ditudalako, ez nintzen inoiz arroz sentitu Istanbulen. Eta orain, posizio on bat daukat Istanbulen, Istanbul eta New York artean ari naiz bidaiatzen orain. Zainago Iranekoa noiz konponduko.
seguru asko Iran askatu egingo da. Eta ez dago ongi gure etxetik, gure herrialdetik kanpo bizitzea. Eskubiderik ez dago. Beruz bezalako pertsona batek 35 urte daramatza bere herrialdetik kanpo eta itzuli egin behar dugu gure herrialdea berriro eraikitzeko. Maitasunez ari zarete, ni maite mindutan nago Monika Bellucciz? Bai, erabat. Maitasun platonikoa. Altxatu eskua, bai. Galdera zuretzat da. Zuk uste duzu zure edertasuna kaltegarria izan zaizula zure karrera sinematografikoan? Hoi urte daramatza eta antzezle, eta 50 filmetik gora egin ditut, beraz ez dut uste ez. Esate baterako aukera dudanean film honetakoa bezalako paper bat antzesteko zoriontsua naiz, zeren nola edo ala askatu egin naiteke edertasunaren sailkatze horretatik, baina horrexegatik egiten dut lan, egiten dudan honetan. Esan beharra baita daukat ere, aukera daukadala zuzendari oso interesgarriekin lan egiteko. Haiek beren ikuspegia dute, Mango Badi filmak bezala, Philippe Gale eta Gaspar Noguel bezalakoak. Beraz sortea dut, zuzendari horien niregana hurbiltzen dielako proiektu oso indartsuekin eta oso aldi berean oso bereziekin. Eskerrik asko. Zorionak eman nahi dizkio Gobadiri eta talde osoari, unkitu egin ninduen filmak. Atzo esan zenuen, filma egin zenuela ez hiltzeko, horiek esan ziren zure hitzak, eta gero Sahelen historia ikusita galdetzen nion ere buruari, ea zuretzat maitasuna eta oroimenaren bilaketa den ezabatua izan den batek daukan ihesbide bakarra. Zintzo adierazi dizuet, filma egin dudala ez hiltzeko, zintzoki esan du, zeren eta film egile batek ezin baditu filmak egin, ezin badu bere lana adierazte, orduan suizidio baten antzekoa da. Zinean lanerik egiten ez dudanean, pixkana hiltzea bezala da niretzat. Eta ez dut ulertzen nola, Berlusconi bezalako aktore ospetsu batek ez duen zinemarik egin 35 urtez, eta nola errestitu ahal izan dion, nola eutsi ahal izan dion. Naiz eta bere pena guztietan zinema eta artea izan, ezin izan du zinemarik egin. Nik filmak egiten dudanean, zinema egiten dudanean, orduan horrek ematen dit niri energia aurre egiteko, ez hiltzeko, aurrera begiratzeko, halako horizonte argi bat ikusteko. Zinemak bizitza dakar. Zinema niretzat botika baten antzekoa da, espiritu eria sendatzeko. Zorionak filmagatik, zerbe jakin nahi dut,
estena baten inguruan, emakumeak tatuaia egiten duenekoa, zergatik ez du hitz egiten, zergatik ez du ezagutzen, zergatik ez du uzten ezagutu dezan. Eta nola une hartan bakarrik elkartopatzen dute, eta nola ze transmititu zen bien artean. Tira, hau nire poesia da. Monikaren eta Berusen arteko muga poetikoa da. Oso triste zaudenean eta mingostuta zaudenean eta mingostasun sentimendu horrekin ari zarenean idazten, mugatuta zaudenean, uzten ez dizutenean, adierazten zaren bezala, orduan hori bizitza osoa espetxe batean ematea bezala da. Beti askotan pentsatzen duzu, askatasunak entzen dizutenean, ikusten duzu, ez duzula heriotza beste erremediorik, zeure buruaz beste egin. Batez ere, filmean konturatzen da bere alabarekin sexu harreman bat izan duela, eta orduan zaio beste erremediorik geratzen. Bere zorigaitzaren kausatzailearekin eta bere buruarekin bukatu behar du. Filmak adierazten ditu nire sentimenduak, nire mingostasunak, persona askori gertatzen ari zaiena, eta poeta bati ezin zaio galdetu, zergatik adierazten duen alako poesia. Hori sentimendua da, nire baitatik sortzen dan sentimendua adierazi beharrekoa, mingostasuna. Galdera ere antzezlentzaten. Eta azkenean estena oso poetikoa da eta oso violentoa aldi berean. Violentzia existitzen zen, persona horiek ezin dute elkar ikusi, baina historian gizonak pentsatzen du, uste zuen alabarekin egiten zuela modioa, Berusen. Beraz, pentsatzen du ezin duela berarekin hitz egin, hori dela medio. Baita, hainbeste denbora gertatu delako elkar ikusi zutenetik, eta dana aldatu da beren bizitzan, eta gizonak ez daki nola hurbildu emakumearen gana. Eta une hori, Berusen, badaki, bere emaztea dela, baina emazteak ez daki nor den gizona. Tatoia bat egiten ari zaio, larruazalean, eta hain dago unkituta poemak direlako gizonaren gandik geratzen zezkion gauza bakarrak, beraz tatoia bat egiten duen bakoitzean,
Berusa Helen poesia batekin, ukitu izango balu bezala da poesia horren bitartez. Eta arrazoi hori dela medio sentitzen dugu unkituta dagoela, baina unkituta dago poemagatik, berak ez daki senarra dela, eta hain da polita eta edarra eta poetikoa une hori, baita violentoa ere film osoa bezala. Ze nik uste dut Bachmanek egin duen aukera izan dela film bat egitea, edertasun handian filmatu dena, eta edertasun horrek guztiak lagundu dezake hor gertatzen den violentzia guztia ulertzen. Kaixo egunon, Larian Segmandaek, kaiga Argentinako arentzat, galdera bonboiarentzat da, Monika Belutxirentzat. Monika, lehenik eta behin, zorionak filmagatik, gurezat plazer bat da, ez zu hemen egotea, gu denon aurrean, bat urduri nago, lehenbiziko zinemaldia da, zu bezalako tamaina handiko aktoresena, eta galdera baino gehiago galdetu nahi dizun. Minutu batez, utziko zenidake zure mugikorra? Ara, Argentinatik joan nintzanean, ama galdetu zidan, bero igauteko, eta nire bizitzako emakumea ikusi ezkero esateko, eta zuretik deituko nizuke, baina oso garestia da. Bai? Bueno, bukatzen danean, prentsaurrekoa bukatzen danean. Bueno, hori edo argazki bat. Ibon Casas dut izona, play rocker naiz, ia itxu nago, retinosisa daukat, musikari rock zalea naiz, baina film bat ere zuzentzen ari naiz, eta filma ondo ateatzeko, Dametu Vision izeneko proiektu sozial baten bidez, denon artean egin behar dugu. Nik zuzendu, baina zuek lagundu, hori da bide bakarra ni bezalako pertsona batek film bat zuzentzeko. Galdera honako da. Zer iradokitzen dizue Apagara Luzi beraz izenburuak film honentzat? Itzali argia eta ikusiko duzu. Nik personalki lagunduko nizuke nire eskuan dagoen guztian. Nik hitza ematen dizut, eta zauden lekuan zaudela, nik lagundu ahal izango dizut, edo Turkiara etor zaitezke, eta lagunduko dizut, zure filma egin ezazun. Hemen aurrera mesedez. Kaixo, Alexander Herrero naiz, Greziako telebistakoa, eskerrik asko filmagatik, halako alegoria hori, poesiak bizitzak aldaraz dezake. Galdetu nahi dizuen ba, aldago poema bateko esaldirik edo bersorik bizitza aldatu dizuetena? Eskerrik asko. خیلی زندگیمو عوض نکرده بیانست ولی رو من تأثیر میذاره ساعتهایی با من بعضی از شعرها از مدتها با من میمونه Ez da nire bizitza aldarazi didanik, baina poesiak eragina izan dezake baten bizitzan, batez ere neure bizitzan. Harremanetan egon nahi dut poesiarekin, liburuekin, aberastuko nahi duten liburuekin. Liburu bat irakurri dut bizitza erabat aldatu dizana, erabateko eragina izan duena nire bizitzan. Poesia bat irakurtzen dudanean, poesia ikusi eta entzun dudanean, instant horrek nire oinazeak gozatzen ditu. Poema bat italieraz esango dut.
Poesiazko kontuak oso zailak dira itzultzen. Arimaren eta unibertsoaren arteko halako harreman bat da. Barkatu. Beren iritzia mantezatela Bergimek eta Arasek. Bergin, mesedez? Filmak egin dituzu munduko alde askotan. Mexikon egitera animatuko alzinateke? Zergatik ez? Zabalik nago edozein eskaintza motara. Horregatik nago lan honetan. Historia ona baldin bada, zuzendariarengan konfiantza baldin badut, bai, pres nago. Lan egitera, kultura desberdinetako zuzendariarekin lan egitera, eta sorte izan dut, ze oin arte lan egin izan dut, Italiako, Frantziako, Amerikako, Kurdistaneko zuzendariarekin lan egin dut, beraz, horregatik nago, ni hortan. Horregatik egiten dut nik lan hau. Nire ez da, esperientzia hauek sinestezinak dira, ez bakarrik aktoresan ezen altik, baita gizakian ezen altik ere. Asko eskatzen dute, eskari handia duzu Amerikako zinetik, zaizu gustatzen egitea? Bai, gustatzen zait. Amerikar zinema oso gustatzen zait, ni Europarra naiz. Beraz, nik uste Europar aktoresak sortea dugula, aukera dugulako lan egiteko non nahi. Filmak egin ditut Amerikan, baina oso gustatzen zaite Europar filmetan lan egitea. Ez naiz inoiz bizi izan, esate botoetan lan egin izan du, baina bizi ez. Nire bizitza hemen dago Europan. Eta bidaiatzea gogoko dut. Nik uste Europako aktoresak oso sorte handia dugula. Catherine Deneuve, Isabelle Huppert, Nathalie Baer, Charlotte Rampling. Beraz, uste dut, Europako aktoresek karrera oso luzea dutela, eta nik uste hemen sorte handia dugula. Ongi, bukatu behar dugu. Eskerrik asko.